Aurrekoan inun hemen, bai, kiston erredura, sartaia heldu, soziedadian, eta zua bezain berua zeon. A ber, zemuz dakaten. Bueno, haida sendatzen. Ogoan dikan pixka galditzen zaio, Bueno, nahiko txukun. Eta txikitan, hause kantatzen ziguten. Zenda mina, putzurrina, junda aurraren mina. Guazen, astera. Kaixo lagunak, eguerdion, eta aupa Ainoa, eta aupa Irene, zer modu zaudete? Ondo. Dena ondo? Benetan, goiti beraino, Goiti bera. utxuraz ondo, eta? Txarrak enduta ondo. Txarrak enduta ondo, asko, bueno. Eta osasun emozionalei askotan ez dio eman bestean garrantzia, ez da askotan fizikoki ondo balin bagaude, ja, venga, kalea, eta barruak ondo behar ditugu, ez da? Bai, hori da. Bueno, nik uste dut gaur egun ere garrantzia ematen ari garela, baina zuk esan bezala, fizikoki egotea ezinbestekoa den bezala, emozionalki be bai osasuntsu egotea, ezinbestekoa da. Eta ondo egoteko hasiera ere, honen inguruan hitz egiteko aukera izatea da. Ez da, urte askotan agian ez diogu espaziorik eman, eta gaur egunean hitz egin ahal izateak ematen du naturaltasuna eta osasuna baita ere. Zorionez guen behintzan, mai gainean jartzen dira gauzak. Hori da. Guen digan gillo jarri beharko genuke akaso, Baita. baina Bidean hortara gaude. goaz, ez da? Hortara goaz, eta hemen Hortara gauz. goaz. Bai. Bueno, adi lagunak, gaurko saioa oso onuragarria izango da, guretzako, gure osasunantzako, eta zukalden zemuz moldatzen zate. Oso ondo. Oso ondo? Nik esango nuke bai, Bo, bai. eharra ingo dugu. Ikusiko zue, bolatxo batzuk ingo ditugu, dilistanak, tomate saltxan, patata, eta barrengorrekin salteatuta, eta aldi berian, asko ikasi. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, ez moitu. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nondik noa beliko gehan, bolatxo hauek iteko garaien. Esan duen bezala, dilistan ingo ditugu. Eta hau iteko, inbiar deuna da, bai, tipulina, asenailua, baratzuria, espinakak, eta dilistak denak ondo birrinduko ditugu. Birringailua mentxe dakau, nahiko txikia da. Igual orduan lehendabizi barazkitxok txikitu, boltxo batea bota, gero dilistak, birrindu, bertan jarri, hemen, gari integrala dakau, botako dugu bertara, zertikan ez bai horri botatzen, baskotan bolatxokitiak osteite zaigu. Gatza pixka bota, eta gero pasako ditugu arroz irinetikan eta prejitu. Eta hori dena sartuko dugu tomate saltza baten. Tomate saltza iteko, ingo deuna da, tipulina eta baratzuria ondo goxatu, piperrautza pixka bota, eta gero tomatia raiatuta bertara. Hoi guztian sartuko ditugu geho, ja, bolatxok prejituta, eta lagungarri izan duen bezala, ingo ditugu patatak, laukitxotan potxatu, prejitu eta gehitu, eta barrengorrik batzuetan salteatu eta gehitu ere bai. Ados? Ados. Bueno, ni behitu, tomate saltzakin hasiko naiz. Ingotela bi tipulina hok eta baratzuriak goxatzen jarri. Vale, sartaiateako temendikan. Venga, eta bestalde, asenaiua eta baratzurik zuritu, eta gero birringailuan sartuko ditu, bale? Hau zuen kontu, Oso ondo. eta emango izuet hemen zuri gailua, bale? Oso ondo. Asenaiua zuritzeko. Vale. Bueno, eta aldi berian, mingaina eman berdio, Bai. Bueno, kontatu, bikote, garaiatik antzatu uste, ez da? Durangon daun Hori da. zentro bada, ez da? Bai, Zer Durangon. da zehazki? Bai, garaia osasunerako sustapena, Durango kokatzen den erakunde bat da, eta gure helburua da ongizate emozionala garatzea. Garatzea batez ere kolektibo desberdinetan eta talde harremanetan. Vale. Eta, zenba lagun zaudete hor bertan, zein da zuen eginkizuna zehazki? Gauza pilo bat itzen doguz. Momentu honetan gu hasi ginen hiru pertsonak sortu ginen garaia, Bai. erakunde berria da, 2 urtetxo indoguz ontze. Eta 3 hasi ginen, da momentu honetan 8 pertsona gauz. Rekorak adihua. Bai, posi gauz. Biharra da orduan, ez da? Bai, beharra dau. Eta, bueno, guk egiten dugu be bai, lan esparru desberdinetan hartatzen dugu,
Orden badeko guza proiektu batzuk hezkuntzan garatzen dugu zenak, gero bebai egiten dugu diagnostiko eta olako azterketa txikiak bebai, eta gero arreta psikologikoa bebai eskaintzen dugu. Orden da pixkat erakunde bat, da ikuspegi integral bat edo eskaini nahi dugune. Orduan zeiten dezu, lanaia pazientiekin zuzenian ja jendeara juten da, biharra dakana, osasuna hobetzeko, osasun emozionala, ezta? Bai, desberdin. Gauza bat da, norbanakoak etortzen dira, hartatzen doguz, hori izango zain ja, pertsona batek behar izan espezifiko badaukanian, eta gure gana dator, behar horri erantzuna emateko, baina gero badaude behar batzuk, gizartean antzematen ditugunak, batutako diagnostiko hietan, orduan lehen mailako eta bigarren mailako prebentzioa egingo genduke, eta horretarako gu irtetzen gara zentrotik, eta herri desberdinetara goaz, udalerri desberdinetara, eta gazteekin, aurrekin, familiekin, irakasleekin, gai desberdinak lantzen duguz, behar izan atopatzen dugun horretan. Arazoak gehiago aurreratu baino lehenago, lanketa bat inalizateko. Eta esate bateko, ulertzeko pastelero batek, sukaldari batek. Zera, psikologo batzuk bezala esate, leheno psikologoa jotia izango bazan bezala? Zer desberdintasun topatuko dugu batzan? Ez que gure lantaldean ez gara dano psikologoa, bera bai, Irene psikologa da, gero nik pedagogia eta gizarte hezkuntza indedekot, eta ero badeko guz bai magisteritzako langileak. Orduan ideia da apurtxo bat, ongizate emozionala non garatzen da? Garatzen da harremanetan, kolektiboan, komunitatean, hor garatzen dau pertsonak bere ongizate emozionala. Orduan ideia da pixkat testu ingurua edo sisteman, hor lanketa bat egitea, hor daugakoa, nahi badugu gero pertsonak emozionalki osasuntzu egotea. Orduan horregaitik, dana ez da psikologia kontu bat, bai dabe bai hezkuntza eta prebentzio kontu bat. Bueno, eta esan dezu kanpoa jute zeatela ere bai. Kanpoa jute zeatenean, ze gai jorratzen dituzue, o lantzen dituzue? Gai desberdinak eta batez ere etapa bakoitzari egokitutako gaiak. Behar izanak azkenan oso desberdinak dira haurtzaroan, erabezaroan edo familia bateak, momentu batean izan dezaken beharra. Baina gaiak orokorrean izaten dira kontsumoen prebentzioa, kontsumoak esaten dugunean sustantziez gain, teknologiak eta sare sozialak eta pornografia, hori da. Gero lantzen dugu heziketa sexuala, harreman osasuntzuak, eta emozioen kudeaketa. Batez ere horrek izaten dire. Gaur egun gorakada, azkenian, esan dezuen bezala, ez da, kontsumoakin, hori badator lehenotikan, ez da, esan dezuen bezala pornografia eta beste gauza, baina guain pantailena zehose berri izango da, eta gaina potente datorrela, ez da? Potente dago. Eta osasun emozionalai min asko iten diola, ez da? Bai, horre guztiz ados, ezin dugu adibidez gazteen osasun emozionalen inguruan hitz egin, teknologietaz hitz egin gabe. Oso lotuta dagoen zerbait da, guk aspalditik ikusi dugun egoera arazo bat izan da. Egia da oin pixkat krisialdian harrapatu gaituela, baina batez ere nipentzatzeo sentsibilizazio gehiago ere badagoelako eta ondorio batzuk ikusi ditugulako. Eta antzematen ari gara, ez adibidez, atentzioa mantentzeko mailan, azkenean pertsona batek, pertsona jaiotzen dienan, badauka bere burmuinak atentzioa mantentzeko gaitasun bat, eta azkenean estimulazio oso handi batera oitzen danean, gero geletan antzematen dugu, igual bideo pixka luzeago bat, luzeago esaten dugunean, igual 5 minutuko, 10 minutuko bideo bat ikusteko zaitasunak dituztela. Hori da. Askotan bai, iten duguna da beti jendia eta zitzein, da zer dakan, da zein ez da ibiltzen gaur egun telefonokin, pantailekin, telebistakin, zatego askotan bai, semiai, etzak jarri tableta, eta zu telefonokin telebista ikusten, da ez dakiz egiten, ez da? Zeinen dano gaude mobilduta. Baina zentzu horretan ere kontuan eukin bar dugu burmuinan eta emozioetan daukon eragina, ez? Azkenean, gaur egunean adibidez ezerrein gabe egotia, gure pentsamenduakin, gure emozioekin bizitzea, zailagoa da, badaukagu eskura, edulduok ere tresna bat emozioetatik itzaltzeko eta anestesia moduko bat egiteko gure burmuinean, orduan horrek, lehen esan dugun bezala, maigainan ipini beharrean emozioa, eitun duna da, izkutatu. Orduan, epe luzean, ari gara horren efektu autopatzen. Ez que gila esan, ikusten duna da,
gaitza hundi diteula, eta gaina esaten, bai, ikusten de, bai, autobus paradan nahonian, o ikusten de, eta aspertzen nahi naizen, aspertu lasai. Claro. Autobus paradan, ikusi ze txoi pasatzen ondotikan edo, Hori ez da. dakit, azkenian, nik usten dut, hainbeste energia lapurtzen digu, ez da? Hori Sare da. sozialak, internete, beste gauza hori, eta gaina energia hori, jurin zaizu, ja ez da bueltatuko. Osea, nik usten dut pasatzen dian olatuak bezala. Olatu bat etorri Hori da, da, junda, olatu hori ez da berri etorriko. Denbora hori galdu ezuna, hor pantalla nola iten, da, ez dakit, energia hori, Claro, nik hori... berriro berreskuratu beharko zuen, baina momentu hor pasadana ja ez da bueltatuko, ez da? Ez, hori da, ez? Eta hor egin duzun hausnarketa interesgarria da, ze denok dakigu zeintzu diren arriskuak, ez? Sare sozialetan eta aritzarena, edo mugikorrarekin aritzaren arriskua, baina galdera da zer galtzen dugun. Hor gabiltzanean, zer ari gara galtzen? Ari gara galtzen, hori Irenek esan duena, lasai egoten, pazientzia izaten, txori bat... Aspertzen. Aspertzen, bai. Zer ari diren gara? Itxasua ibira da, zeitezuta, eserrez. Ez da? Bai, eserrez, eta matuko ezin dezula. Eserreitia denbora galtzea dela, ez? Askotan, igual denbora galtzezun beste gauza batzuk iten, zeatik zure momentuak ekaltzen aizea, eta gaina beste batzuk aberazteko. Askotan, ez da? Askotan ez beti. Beti. Beti, ez? Kasu honetan nik uste dut beti. Azkenean, gertatzen zaiguna eta emozioak kudeatu lizeteko jakin bar dugu zer harri garen sentitzen, ez? Orduan, fokoa bertan ipintzen ere jakin bar dugu. Ez? Orduan, anestesiatzen, gure burmuina anestesiatzen dugun bakoitzean, ez gaude bertan atentzioa ipintzen. Eta horrek asko zailtzen du gero emozio guztien Asko ikusten dut, eta gaur egun gainea, ez dakit, danok zehazki, askotan, leheno baina askoz lan fisiko gutxiago iten da, elikadura danetik handakao, nire esate, gu leheno ez genuen eserre jaten, guain dakazue dana, xerra, patata, goiazkoa, jogurra, nahi dezuen dana. Lenteja bola. Lenteja bola, tomate, patata, barrengorrik, eta beti nekauta gaude. Zergatik burua da kaure bai, eta historio horiekin eta denbora guztia, bueltaka, ez geha lasaitzen, ez geha... Bai, ez gara egoera horretara bueltatzen. Eta gauden nekatuta eserringa, askotan, zeatik handakazu burua estresa auta ematen ez da? Bai, estimulo guztiekin, bai. Lasaitasun sentsazio ematen dute momentuan, ematen du lasai egon nagola, deskonektatzen ari baina ez da naizela, errealitatea, no? kontrako efektuari da sortzen bitartian, bai. Bueno, eta udana nola kudeatzen duzue? Zeatik, askotan esaten den bezala, teoria erresa da, ez da? Bai, eta horrela da. Baina gero praktikan... Egunero entzuten duguna. Baina hori nik esaten dut, gu elikadura aldetik bai, askotan dano dakigu zer jan berda, zer ez da jan ber, zer jan berdan sano oteko, baina gero trampa asko ite dugu danok, ez da? Eta hemen gauza antzekoak pasako dira, ez da? Bueno, azkenian garrantzitsua da horregaitik esaten gendun ere nola ulertzen dugune osasun emozionala kolektiboki, ez? Pertsona bakoitzanen egoeria ere, elikadurarekin gauza bera gertatu daitek, ez igual gomendio batzuke eman aldiraz, baina jakin aldugu zein dan pertsona horren egoera emozionala, egoera ekonomikoa, baliabideak, denbora, osasun mentalakin gauza bera gertatzen da, ez? Orduan, badaude teorikoki gauza batzuk funtzionatzen dutenak, baina guk errealitatetik oso gertu iten dugulan eta beti ere kontuan hartuta pertsona, familia, ikasle, heldu bakoitzak behar duena, bai? Eta dituen baliabideak eta egoera kontuan hartuta. Hori da. Eta geho aigia esaten, guengo tabletak eta pantalla eta sare sozialak eta horrek osasun mentalai kalte asko iten duen, baina arerio gehiago egongo diare bai, ez da? Zein dia arerio txarrenak? Txarrenak horrela, Bueno, bakoitzak beriak eukiko ditu, ez da, pentsatzen dut. Ze identifikatzen dugun. Nik uste dut azkenan identifikatzen dut batez testu inguruak zer eskaintzen didan niri, ez? Zer eskaintzen dit, eta nik hortik abiatuko nintzen, ez? Orduan, adibidez, gure gizartea be bai, kontsumo eta lehen pizkate hitz egin dugu, baina kontsumak oso eskuragarri ditugu. Orduan hori ere, justo izango litzateke etxai interesgarri bat, ez? Gero bebai niri zelan ezitu didaten honetan. Nik zer jaso dudan familiatik gai honen inguruan. Zer eskaintzen didaten, lekua dauka, ez dauka. Ze askotan hitz egiten ari gara, ondoeza emozional batetaz, zetanok bizitzen dugun egoera bat da, baina niri zelan kudeatu dut nik ondoeza hori hor dago gakoa, ez? Zer egiten dudan gaizki nagoen momentu horietan. Hori nik azkenean jasoko dut, aurra naizen momentutik, nire inguruak zelan jasotzen duen hori, ez? Orduan, arerioak egon daitezke familiatik, testu ingurutik, asko izan daitezke, baina egia da gaur egun, arerio, pantaien aguk hori oso argi ikusten dugu.
Pornografia baita ere. Pornografia. Azaldu dugun zentzu berdinean, anestesia bezala Hori da, erabiltzen diren guztia. guztiak, izan daiteke sustantzia bat, izan daiteke... Bai, dopamina emateun horrek, ez da? Hori da. Eta azkenean dopamina hori gabe zingenean bizi, ja arazo baten gaia sartzen, ez da? Edo isiltzeko edo kudeatzeko erabiltzen duzun hori, ez bada osasuntsua. Eta zentzu horretan ere badaude gizartean mekanismo batzuk baita ere esango nuke. Azkenian badago alako positibismo tendentzia bat, ez da, batzutan toksikoa dana, ez? Orduan, pixkat, norberaren buru gainean usten dute emozio guztien kudeaketa, eta gainera esaten digute ondo egon bar dugula, ezin dugula triste egon, ezin dugula aser egon, ez orduan, naiz eta arerio espezifiko bat ez egon, gure burua behartzen dugu, eta gure emozioak itzaltzen ditugu, gaizki dauden horretan, ez? Gu ere arerio. Eta hori ere arerio ikusten dugu, eta atzetik saltzen den mesua, ez? Norberak norberarekiko, ez? Zuk daukazu arazo hau, zuk konpondu. Individualismo hori izango litzateke baita. Eta askotan biharra behar deu, eta laguntza behar deu, eta narzian errexago konpontzen da, ez da? Ez hor dago, sarean dago gakoa. Gizakiok daukagun lehendabiziko estrategia lasaitzeko, besteekin harremantzea, lasai dagoen pertsona batekin konektatzea izango litzateke, bai? Pentsatzen baldin badegu jaio berri baten, ume txiki baten, zailtasun badaukonian egiten da belen gabiziko gauza, egarra edo inguruan daukan heldua begiratzea, ez? Orduan, helduope bai badaukogu behar hori, ez? Beste pertsona batzuekin konektatzea, gure egoerak partekatu alizatea, gure emozioekin konektatu eta hoiei erantzun bat eman alizateko. Eta gero esan dezuena, ez da, sustantziak ere bai, ez da, alkohola, edo erretzia, edo gareago, eta azkenean hain eskura dazkaun esaten zuen bezala, emateu gainak gizartean oso sartuta daudela, emateu normala dela, eta kalte asko iteigo, ez da? Kalte asko. Batez ere alkoholak ikusten dugu hori. Bai, esateu dela, emateu naturalena dela, baina da azkenean... Normalizatuena da, baina horrek ez du, normalizateak ez du esan nahi osasuntsua denik, eta gainera alkoholak beste sustantzia batzuei ere atea irekitzen diola. Izaten da, hartzen dut alkohola eta gero bukatzen dut ez dakizerrekin. Hori da. Orduan guk ere hor, indarra eta lana egiten dugu, bai, ez? Batez ere alkoholarekiko daukagun balio emozional hori lantzeko, ez? Nik zertarako edaten dut zein da nire arrazoia, ze horazten bagara erakatzen be bai, bestelakoak agertuko ziren. Ez bakarrik igual ohitura kontu bat. Baina, hor, esan dezun bezala, laguntza eskatu behar da, eta terapiakin behar badia, edo profesionalen gana jun, askotan lagungarria da, ez da? Claro, eta ezinbestekoa, eta hori da ausartena, eta oberena egin dezakena eta aurrein zure gaitzai, da dakasun arazuai, ez da? Hori da. Bueno, lagunak, hementxe, barazkik, tomatientzako martxan jarritugu, ondo erregosten dianian, piperra utzabotako jo, eta gero tomatia raiatuta, eta birrintzen gelditze geha, baratzuri hauek gero barrengorrintzako ja prestatuta dazkau, eta bitarten jungo geha kobika jatetxea. Ikusiko zu zer errezete errein duen, eta segituan gaude guriakin bueltan. Hau gelditzen ez birrintzen. Kaixo Joseba, Inigo itartenaz, hemen gauz kobika jatetxean, Durangon, eta ikusten duzun bezalaze, gaur egingo dugu gure garbalau, gure azken pintxo txapelduna. Gure familia beti izan da ostalaritzan lotuta, ezta? Nire aita eta lama lan egin zuen hotelean, San Blas hotelean, 31 urte, eta gu jaio gintzenan, ni bentsat jaio nintzenan. Eta gero ja hartu nuen jatetxe hau, eta ja darmaguen 26 urte nire arrebarekin agurtzanen. Gure sukaldaritza da euskal sukaldaritza, betikoa, ezta? Baina gu erabiltzen dugu hemengo produktuak, produktu honak, baina gero emoten dugu punto ezberdin bat, ezta? Pizka moderno txuau, ipini traje berri bat ipintzen dugu betiko sukaldaritza.
Eta, bueno, beste parte garrantzua guretza da txapelketak di, ezta? Gure gustatzen zaigu guri pilo bat txapelketak, lortu goia sari asko, eta guretza da oso garrantzitsua ze txapelketara joateko egin behar zu gauza ezberdinak. Eta beti mantentzen zu hori, puntu hori, gauzak berriak egiten, arraroak edo ezberdinak, eta guretza da oso garrantzitsua, ze gero jatetxean ikusten da hori, ezta? Bezero aukitzen dau gauza asko ezberdinak, eta hori nabaritzen da. Bueno, eta gero dekogu, ostiral gauean, da gau oso berezi bat, ze hori ikutzen dugu menu bat pintxo sarituekin. Eta hor, egiten dugu menu degustazio bat, 5 pintxo, eta gero postretxo bat. Vale? Eta esaten da, gau oso bereziaz, jente etortzen da hori, pintxo hauek sarituta dauzenak, dastatzeko. Sartuko gara sukaldean, ikusteko zen egiten dugu gure azken pintxo saritua, garbalau. Bueno, ja hemen gauz sukaldean, eta orain erakutsiko dizuet zenan egiten dugu gure pintxoa. Pintxonen izena da garbalau. Garbalau izena da, hori, erderaz izan da, garbanzos i bakalau. Espainiako txapelketarako izan zen, eta, bueno, horregatik izen hori. Pintxo hau pauso asko deko, ezta? Ikusten da erraza, baina, bueno, barruti deko pioa gauzak, ezta? Lehengo hasiko gara egiten kurjienteak. 2 kurjientez darama, bat pipar gorriena eta beste bat espinakakoa. Eta egiten dugu kremak etxien, diez gurina, arraultza eta oliokin, eta sartzen dugu molde batzuetan, eta labien egiten dugu. Txapelketa hau oso ezberdina da, ezta? Ze normalean zuk erabili dezakezun auto nahi duzuna, ezta? Baina kasu honetan izan behar ziren lekaleak, ezta? Eta guri, hasi ginen buelta, a ber, ze erabili, ezberdina egiteko, eta pentsatu genuen, kozido y vigilia, ezta? Pizkat zahartxo gara, eta, bueno, jente gazteentzat, vigilia hori ez ezaguna izango da, baina guretzat bai. Eta egin genuen hori, zeo zer ezberdina egiteko, kozido vigilia berriro kartzea eta formato pintxotan, ezta? Hasi ginen hori bueltak emoten, pilo afroak egiten, eta, bueno, mazkenien lortu genuen pintxo. Eta guretzat oso garrantzitsua, ze, bueno, pilo bat jente gaztie dao, eta guri ez gara gaztie, eta, bueno, hor egotea, pilo bat urte ondoren, egotea hor sariak lortzen, guretzat oso garrantzitsua da. Gero eramaten dugu pasta freska. Pasta freska bai egiten dugu etxien, normalien pastak gozitzen diez, baina egingo duguna da frijitu. Holan kurjientea geratuko da, eta hor barruen ja piliko dugu osagai guztiak. Pasta hau lortzeko egin dugu pilo bat frogak, ze guretzat oso garrantzitsua zen oso kurjientea geratzea. Eta horregaitik pilo bat landiko atxetik. Bueno, eta pintxo hau, pintxo guztiak bezala ze lan taldekoa da. Ez da, ni dekote laguntzaile bat, da Ariel Opardo, eta bere espezialitatea da pastak egitea. Ez da, horregaitik pintxo hau joan da aurrera horregaitik. Ez da, pasta hon bat egitea, eta gero ideiona esarratu dugulako. Gero barruan sartzen dugu makaioa. Makaioa egin dugu saltza berezi batean. Ez da, egin dugu otarnezkoekin, egin dugu krema bat, eta krema horretan egozitu dugu makaioa. Eta gero 2 krema, espinaka krema. Eta gero txitsiroen krema, egin dugu txitsiroak barazkekin. Ontatzeko, behan ipiliko gu espinakan kurjientea, gero gainean pasta, eta gero pasta barruan ipiliko gu makaioa otarrezko saltzarekin, eta gero berriro txitsiroen krema. Eta gainean ja dekoratzeko, 2 horritxuek, pipar gorrian. Aia ikusi duzu zelan egiten dugun gure garbalau, eta bueno, nahi baduzu dastatu, gure ostiral gauean pintxo menuan dastatu dezakezue. Vale, así que kobikatik, agur. Hau Painigo eta gora Durango, Ai ama, ze leku arraska zuen, Hombre, Durango. Ze pintxo egin du hor, Izugarri. Ai ama, txapelak entzukua. Eskerrik asko, Zea, txitsiri horiek hor, bakailu horrekin da, beste pasta prejitu horita, Artista aiz, artista hutza. Bueno, gurian jarraitzeko, inbiar deuna da, hemen tomatia botakoenik, hori raiatukoet, eta, betu, hemen birrindu dugu barazkiak, botako dituzu horrea, espinakak, da beste golpe bat emango jo, bale? Danak, bai, barrua. denak barrua, ondo, eta beste golpe bat emango jo, eta gero ingo zuen nada, betu, mingaino honekin, nola dena estan sartzen bestela, onditxago izango esan dilista barroa sartuta dena birrinduko genu, baina bueno.
dena ez dan esartzen. Emango dio ja? Betu, emateko, inberda, goian zanpatu eta aldian ere, bai, bilak batea. Goian, Hor eta batera. eta, pistola. Hori da. Oso ondo. Venga, zuri gailu emango izut, patatak, Oso ondo. eta hori txikitzen jungo gea. Ederto. Ez dakit gauza gehiagi dakaun hor, baina ingo dugu. Aida txirreki txarraka. Bueno, nik hauek, birrinduko ditut ere bai, birrindu ez, ingo ditutena da bai. Ateako joen mamilla. Bueno, eta aholkularitzare bai egiten dezu enpresetan, ez da? Bai, aholkularitza ikastetxetan Bai. egiten dugu eta enpresetan be bai. Azkenean lan munduan be bai ordu asko egoten gara pertsona desberdinekin eta pixkat komunikazio eraginkorra lantzen, gatazken kudeaketa, orduan esaten dozko apurtxo bat, ez? Ze behar izan deukien eta gero guk horren arabera proposamen bat egiten dugu eta zenbat egunetan jute zeate, zenbat bider jute zeate behaien gana, nola kudeatzen dezu hori? Depende. Biarran arabera ere bai. Hori da, enpresa bakoitza Eman, lasai, entzute zaigu, emendako, bai. Lanen gaude. Mundu bada eta igual batzuk esku hartze gutxi batzukin nahikoa daukate eta igual beste batzuk agian arreta psikologiko zerbitzua nahi dute online eta igual enpresak diru kopuru bat jartzen duta langileak gutxiago ordaindu. Bueno, badaude. Zer izaten dira adibidez lantokitako arazoik handienako, zeren biharra izaten da gehiena, normalen? Segun eta zein den lantokia, kontsumoak ere hor daude. Bai, Segun eta zein den ofizioa, baina gero orokorrean harremanak, komunikazioan, eta gero bebai askotan zuzendaritzan dauden profesional langile bebai ez Nahiko, hola ondo. Igual badituzte bebai egoera batzuk, ez? Igual badago langile bat antxietatea daukona, edo estresa, eta pixkat bebai horren inguruan nahi izaten dabe jakin, ez? Zelan heldu gaia, zelan egin berba pertsona horreri, zer behar duen, nola lagundu, holakoak bebai. Baina, danetarik eta gauza bakoitza momentuan behar dauena, ez? Eta, gero, etekinak noiz ikusten dira, zatikan gauza hauek, ez diagun batetik besteko gauzak, ez da? Eta gora berak egoten dira, gaur ondo, bihar gaizki, gero berriro estres puntu bat iriste zaigunien erretxago erortzen geha berriro gauza desberdineta, ez da? Hori da, segun eta zein den beharra, batzutan etekinak nahiko jarraian ikus daitezke. Ze egoera batzutan, agian jarraibide txiki batzuk eman da, egoera bideratzen dozu, eta fenomeno. Baina beste segun eta ze motatako edo ze dimentsio deukon arazo horrek, epe luze batean. Aldu da luzea. Eta hori da gure laneko beste, ez? Noiz. Bueno, hemen hezkuntzan eta psikologian denbora ezinbestekoa da. Eta pentsatzen dut hori gizartean landu beharreko gaia dela, pazientzia orokorrean, ez? Azkenean ere... Dana nahi dugu, biharko ez, ako. Beste arazo batzuk enez, adibidez min fisikoakin, oitu ingera, askotan, baditugula bagian medikazio batzuk, momentuan efektu daukatenak, eta momentuan erantzun bat ematen duena. Azkarra daukatenak. Edo, lehen esan dudan bezala, naiz nire emozioekin egotera ohituta nago, eta normalean itzali egiten ditut. Orduan, ni nago ohituta emozio bat izan eta jarraian itzaltzera. Orduan, benetako erantzun bat eman nahi diodanean horrek denbora behar du. Eta hori da askotan egoten den atzetiko eztabaida. Edo hezkuntzan baita ere familiekin. Gai desberdinak lantzen ditugunean, nik nahi dut erantzunak orain. Orain, eta esan zer egin behar dudan egoera honetan, eta pentsatzen dugu, jazta, nik esango dizu dala, ez? Hau, jazta, venga, ja, konpondu zata, ez? Eta, hau, lehen oitziten egin jamezela, fizikoki, jaten bazu gaur letxuga biarretxar galduko, ez? Ez da, inberdezu oiturak aldatu eta dinamika aldatu, ez da? Eta pertsona berriz ere osotasunean ikusi, zeintzuk diren baliabideak, pertsonaren arabera eta bere ingurua daukan laguntzaren arabera, izan dituen bizipenen arabera, laguntzaren arabera, errezago dozaiago izango du aldaketa batzuk egitea. Eta, zer kostatzen zaio gehiago jendia ibizitzen, egia zan, gauza zehatzak inda, o inbertzaio pixkanaka aldaketa jun, aldaketa drastikoak, bueno, ja oso gaizki bali mazio igual zoze aldatu behar da, hola, egun batetik beste, baina
Pizkanaka joan behar ere bai oiturak eta gauzak aldatzen ez, da? Bai, pizkanaka, gauza txikietatik hasita. Eta beste estrategia batzuk Hori da. Eta batzutan bebai arazoa... Hori laukitxotan Hori esan baina zer lauki. Laukitxotan moztu eta hemen jarriko dugu. Laukia ze tamainotako laukiak. Nahiko txiki, gola azkarrago ingo dia. Bai, nahiko gola, dado baten antzea. Vale, borduan hori ez, jendeak behar deu gauza txikietatik hasi, ze igual batzutan arazo bat planteatzen dizu, hasten zara pixkata harakatzen, hausnartzen, eta igual arazoa... Horrateatzen dira gauzak ez da? Igual bestelako gauza batzuk ateratzen dira. Orduan, bueno, pixkat hori ez, prozesu bat da. Eta gizakiok azkenean ohiturak hartzen ditugu, eta ohitura horrek naiz eta igual momentuan bertan edo epeluzean efektu negatibo bat ekarri, guk erabaki horrekin estrategia edo herramienta horrekin gelditu baldin bagara da, momentuan errezena iruditu jakunako, ez? Orduan oso garrantzitsua da estrategia hori kendu baino lehenago beste estrategia batzuk kentzea, adibidez. Lehen aipatu dezu, tabakoan kontua. Bai, klaro, nik tabakoa erabiltzen baldin badet, nire emozioak kudeatzeko, eta egun batetik bestera kentzen baldin badiate, nik beste estrategia batzuk behar ditut. Egoera horretan adikzioari aurre egiteko, eskazu honetan. Bai, askotan gauza bat ustezu eta bestiak inaztezea, ez da? Claro, ezin dugu esku utzi pertsona, bestela beste estrategia batera helduko da. Azkarren daukana momentuan. Hoi lenguan kontatu nun, hemen, lenguan kontatu nun. Eta, beste lagun babanekan, zala Bob Marley, da utzizun Bob Marley izate eta Bob Esponja pasazan, da, zer da okerro. Hor kontu zibili behar gara, ez da? Eta hori... Baina beti zoze biardeo ere bai, ez da? Askotan ariketa inbiardeo, askotan ariketa fizikoa, baina kero ere bai jendea gimnasioan ere bai gaixo da, gaixo da, jendea ere bai, ez da? Bai. Dana neurrian biardeo. Anistasunean dago gako azkenian, ez? Estrategia desberdinak erabili alizatea, ondo izateko, eta tresna bat eskura ez daukagunean, beste tresna bat erabili izatea. Edo pertsona bat ez daukagunean, beste pertsona bat egin izatea. Bai. Aberastasun horrek dauka osasun. Hemen itzin daitzen da bagoaz aurreaka, Baitu, patatak, baitu, hemen txekarri patatak. Botakotaz? Bai, bota. Konfitatzen jarriko ditugu eta bukaeran prakitu puntu emango jo. Ez dakit nahikoa txikituta. Bai, ondo. Puixketan bat topatzen bada ez da okuido ikan. Hori irene bota honea ia dena. Bai, hori kenduko dugu, hori garbitza botako, Garbitzera, hau eta hau ere bai. Hori bertan bota. Eta ingo deuna da, horre guain, gorputza emateko. Betik gelditu da lenteja humusa bezala, baina goitik da lenteja. Hori esan idea, bai. Hemen erago anistasuna. Hoi den, oso ondo. Botako jau, irina ez diut dena botako. Botako dugu pixka. Bolta batzuk emango hau, eta gorputz ona dakanean hor geldituko gezak. Gehiagi botatzen bageo, argamasa bat ingo dugu. Argamasatxo bat ez dugu nahi. Hori gabonetan bakarrik. Hori gabonetan bakarrik. Pixka botako dugu, eta nastuko dugu, eta bere puntuan jarriko dugu. Patata martxan dazkau, tomate martxan dakau, gero bolatxoak inta prejituko ditugu, eta barren gorrik bai prejitu berritu. Baina lehen da bezi jungo geha, beste erreportai bat ikustea. Ados? Ados. Zehazki jungo geha gertu osasun zentrura, eta ikusiko zue, ikasiko dugu gaur zer garrantzitsua den ondo murtsikatzea. Oso garrantzitsua. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, Eider Unamuno naiz, Eibarren gare gertu osasun zentruan, eta gaur murtsikatzeari buruz hitz egingo dugu. Guazen barrura. Bueno, murtsikatu edo mastikatzia egunero itzen duen zerbaita. Egunero jatekua gozaltzen, bazkaltzen, afaltzen jaten dugu, eta elikagai horiek gure gorputzak absorbitzeko murtsikatu inbia dugu. Bai? Jateko hori txikitu eta gero gure urdaiak hortik nutriente edo elikagai bakoitzak hartuko ditu. Prozesu hori hauan hasten da eta oso garrantzitsua da ondo itxia. Bestalde, oso garrantzitsua da mastikazio edo murtsikatze hori ondo itxia gure ahoko barai eta ezurrak ondo garatzeko eta etorkizun baten ortodonziarik beharrez izateko. Hau da, zerbait jaten duen bakoitzian gure elikagai edo jateko horrek eitzen daben bidia. Eta prozesu hau, hauan hasten da. Hauan murtsikatze ez baldin badugu jateko hori, gure urdaiak, urrengo fase honek lan gehiago enbiako dago. Hauan ondo itxestana, gero ez da ondo urtetzen bihotzerriak, digestino pesauak eta geizki egongo gara. Beraz, asko murtsikatu du jateko bakoitza. Hemen
Horiz ikusten dian hauek dia txistua sortzen daben guruinak, parotidak, sumaxilarrak, txistu hori sortzen danean, hor hasten da, amilasa deitzen dan produktu baten bitxartez, gure lehengo jatekuen txikitzia. Urdaiak itxe ez da bena, hauak egin behar dago. Orduan, txistu hori oso komenigarria da. Gu distraituta baldin magare, mobilakin edo telebistari begira jaten garen bitxartian ez da behar beste txistu sortuko. Horregaitzik da oso garrantzitsua adi egotia zertan gabizen. Mindful eating deitzen jakon hori. Jaten gare, adi gare, txistua sortzen gare eta murtsikatzen dugu patxadaz eta alde batetik eta bestetik. Eta hartara gure prozesu hau hobeto emango da. Murtsikatze hau izan lehike zaila, hagoko zerbait geizki baldin badakau. Hau da, gure hortzak ez badia ondo mobitzen, edo gure mingainak baldin badauka ere bai lotura txikiren bat. Horretako arrazoi fisikoak egon lehike ez, dentista batek begiratu biako lituzkenak, horren atzian. Ondo jatean ez atzian. Orduan, nire gomendioa zein izango zen, saiatu gaitezen dano patxadaz jaten, 10 aldiz batetik, 10 aldiz bestetik, baina hori esan da ere espada nahiko dentistara joan. Murtsikatzean beste parte garrantzitsua da ahoko hazkuntza. Bi oindaka hauz eta txandaka joaten gara oinez, hauan ere antzeko zerbait indiako genduke. Batzutan, ezkerretik eta bestetutan eskubitik jan. Txandakatzen, batetik eta bestetik. Hori errezagoa izango da, jateko gogorra jaten baldin badugu. Jateko bigunakin gure baraia, gure giharrak ez dira behar beste nekatzen, eta orduan alde bakar baten gelditzen gara. Horrek ze arazo dakar? Haua eta garezurra era asimetriko baten hasiko diala. Gu holan hasi beharrian, simetriko eta eder, gure baraia alde batetik jaten baldin badou, hasiko da altuao, motzao, zabalao gelditzen. Eta gure arpeixa asimetriko bihurtuko da. Beraz, batzutan batetik, bestean bestetik eta alba da jateko gogorrak guzti hori era inkonstiente eta errez baten eitzeko. Pentsatu adibidez gimnasiora goia zela eta hasten garara bicepsak itzen, baina bi besuak erabili beharrian bakar bat. Pentsau nola aukiko gendu zen hemen bicepsak eta tricepsak super handi eta beste kaldian berriz txiki-txiki. Gorputza gelditzen da okerra, asimetriko eta indarra ez da bera. Hauan, berdina gertatzen da, hemen dakauz masetero, temporal, deitzen dian muskulo edo gihar batzuk, eta alde bakar bat erabiltzen baldin badou murtsikatzeko, alderdi hau gelditzuko jaku, altu, gazte eta terso, eta bestia berriz erorixao. Eta hori zetan igartzen da askotan, irrifarritzen duenean argazki baterako, gure argazkixa oso asimetriko gelditzen dalako. Ez badakizuen undikan jaten dozuen, joan espilura ein irrifarre eta jakingo dozue. Bueno, orduan, bukatzeko aholku moduan, jateko gogorrak jan, zagarra, aragixa, intxaurrak, eta hartara errezagoa izango da, digestio on bat aukitzia eta gure giharrak ere ondo simetriko gotea. Bueno, Joseba, espero dut gaurko aholkuak ondo esplikau izana, hemen daukazu ezain, Eibarko Gertu Osasun Zentroan, da eskerrik asko hurrengo arte. Aupa Eider eta mila esker oso argi eta garbi esplikatu ezu, ze garrantzitsua, ez da? Bai. Ondo jatia, hor bai gure txistuakin eta lanain, goizkain bezante duen bezala, beti gaur egune bai, ogi biuna, dana pure inda, bestia, eta ze garrantzitsua da, ba... Horre pazientzia. Pazientzia, behar da, eta hemen azten da, esan du nare, bai, ez da? Pantalla gabe, lasai eseri, jaten gaude, ez atente jan, korrika, xeita, pantalla beira, gure gorputzak ez du berrin asimilatzen. Eskerrik asko Eider eta zukin beti ikasten gaude eta aurrenan segurue baietz. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen behitu. Patata dazkau ja, kistona geratu diela, eta tomatia murriztuta. Ingotena da patata katea, eta hemen daude ja buru belarri, hemen. Ainhoa eta Irene, eman da, eman. Bueno, badakite bai, emakumentzako programak baditu zuela, ez da? Bai. Zer jorratzen dezue bertan? Hombre, azkenian lehen hitz egin dugun bezala, segun eta ze behar izan topatzen dugun, horren arabera lan egiten dugu ez, orduan badaude gizartean, eta pertsonaren ongizatea kontuan eukitzerakoan, bere ingurua kontuan eukin behar dugu, orduan
badaude emakumeok bizitzen ditugun egoera espezifiko batzuk, orduan, bueno, biharra izana ikusi dugu kasu batzuetan, emakumei bideratutako edo emakumek gehiago pairatzen dituzten egoerei aurre egiteko programak sortu eta aurrera eramatea baita ere. Gainera hori izaten dira batez ere taldekoak, emakume guztiek pairatzen duten arazoa berdina dalako, partekatuta dagoelako, orduan horrek ere itzelesko laguntza ematen du beraien artean, bai. Eta nola zeintzu dira gai gatzenak edo esango nun okerrenak hor? Guk adibidez antzematen dugun gai garrantzituko bada, egunerokotasuneko emozioak nola kudeatzen eta bideratzen diren, ez? Eta bueno, badaudela bizi esperientzia batzuetan, emozio batzuk kudeatzeko zailtasun gehiago egon aldirazela, adibidez antsietatearen kasuan, ez? Bai alde batera eta bestera, ez? Batzutan izan daiteke emakume izatearen atzean exagerazio hitza edo etiketa agertzea, behin baino gehiagotan, orduan espazio gutxiago dago nire emozioen inguruan hitz egiteko. Eta gero, bueno, gizarte mailan topatzen den beste egoera bada ere, kontrakoa, ez? Fisikoki zerbait gertatzen denean, mina daukat, arna sartzeko zailtasunak, eta dana da, urduri egongo zara. Bai, orduan, bueno, ez alde batera, ez bestera. Orduan, hitz egiteko tarte hori behar dute, baina era egokian, askotan bataldean, eta behar diren beste egoera batzuei ere, tartea eta begirada ipintzea, ez? Eta, bueno, esan dezu hau, zaudetela kokatuta zuek Durangon, ez da? Bai, Durangon. Bueno, ibiltze zatela alde batetik bestea ere, bai. Baita, bai. Eta, jendek adibidez, zuekin topatu nahi badu, nola, garaia bezala topatuko zaituzte, o nola ingo du zuekin elkarlanian jartzeko adibidez enpresak, edo pertsonalkire bai norbaiten nahi badu zuekin? Bai, garaia osasunerako sustapena ditzen da gure erakundea, badaukagu web horri bat, garaiaos.eus, eta bertan badaukazuia gurekin harremanetan jartzeko eskaera lekua. Orduan zuk bertan jartzen duzu, norzaren, nondik, zein den zure behar izana, eta gero guk horren arabera erantzun bat edo proposamen bat egiten dugu. Gero bateko izaten da, denbora behar dezue, jende asko dago lan, edo nola izaten da, lanian azteko... Bueno, danetari. Hombre, alde zuen, azkarren egingo dezue, baina batzutan denbora beharko, ez da? Hori da, denbora behar da, eta orain, hasiera baten, lehen esan dutez, 2 urtetxo daramatzagu, hasiera baten, igual denbora gehiagorekin ibiltzen ginen, eta orain igual, pixkate denbora gutxiagorekin, baina, nahiko azkar, eta segun zein den behar izana, eta jendea gainera ez dizula, zurek ez da gurekin harremanetan jartzen ja biharko. Ja badaki zertaz ari den, eta baina, nahiko azkar. Bueno, lagunak, hemen, gaur egun badator, da, behitu, ingo deuna da, utzi pixkat, barrengo horri hauek itia pixka gehiago, hemen, prajetuko ditugu gehatzi zaizkiun... Hemen gabiz, eta dilista bolatxo hauek, eta segituan gaude, bueltan, plateraratzea. Tita, hau hemen 4 minutu, eta hemen beste 4 minutuan dana prajetuta daka. Bagoa, txerrek itxarra. Bueno, lagunak, guain bai, barren gorri ja prestatuta. Ezin hobe, zeitxura. Baitu, patata goi bai, botako jau gatza pixkat. Sosito ez gehibiliko, ez da? Ez. Perexillare bai, dotore jartzeko. Eta gopagoaz plateraratzea, sudanak itxalduko ditugu. Bueno, jendei animatu, bai zuen gana jutia, eta gero bai osasun emozionala hobetzeko. Eta zerbait esan, ikuslei. Bide honean goazela. Bai, esan dugu lehen bai, ez? Azkenean mesua itxaropen mezu bat da. Nik uste dute gaur egun gehiago hitz egiten dugu, gauzei izena jartzen diogu, orduan horrela jarraitzen badugu aukera dekugu bai hemen zugaz honetaz hitz egiteko, orduan pentsatzen dugu, ez, bide honean goazela, eta gauzak, orain igual krisialdi badaukagula hor, teknologia direla eta, baina gaindituko dugu. Eta gure gazteak entzutea, bai, askotan, ez da gaur eguneko gazteak zenbatetan esan dugun hori, guk ere igual entzuna daukagu gure garaian, ez, eta
Eta gaur eguneko gaztek ere badaukate, Bai, nire bada izor, esfortu, askotan izatu, danak daude pantalla ibeira, danak daude alperrak dira, danak ez dakite ez. Etiketatzen ditugu. Igual gertu dakasunetako batzuk baino gehiago, Hori da. baina danetik handao, eta jende oso ona, eta balekua, eta eta fundamentua. balore honekin, eta... Bai. Asko etiketatzen ditugu, baina entzun gutxi. Eta hori uste dugu... Eta gure etorkizuna dira. Hori da. Guri gabe. Zaindu, bai. Bueno, harrein du gaurko. Zelako Txukuna txukuna jarri gelditu behar gea, zaigun, txukuna jarri behar gea. Ai, ama. Bueno, Ideia guk bikote. eman dizugu nola pipini platerean, Bai, eta dana lagundu dira zuzen hemen, da, zue gabe gaur enun eserreingo. Bokallo bajanda, segi aurrea. Bikote, eskerrik asko toskatik. Eskerrik asko, zeuei, eskerrik asko. Irene, Oso eta gora zueke bai. Agur lagunak.